Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, jauna zuekin, senideok, aitor ditzagun humiltasunez gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatuak izateko. Erruki, jauna. Kristo, erruki. Erruki, jauna. Erruki dakigula jainko guztiz altsua eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Egin dezagun, otoitz. Emaiguztu jauna, indar espiritua, Sebastian martiri santuaren esenplu ospetsuari jarraituz, zure nahia egiten jakin dezagun, eta ez gizakiena. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Ebertarrei egindako epistolatik. Apaiz nagusia, gizonen artetik hartua, gizonen alde jarria da. Jangoikoari dagozkionetan, pekatuengatik emariak eta opariak eskaintzeko. Ez jakin eta okertu eta kupitzeko gauza da. Bera ere argalkeriaz inguratua dagoen ezkero. Eta horregatik, herriarentzat bezala, bere buruarentzat ere eskaini behar ditu opariak pekatuen orde. Ez du inork hartzen beretzat maila hori, jangoikoak deiturik baizik, Aaronek bezala. Horrela, Kristok ere ez dio berak eman bere buruari apaiz nagusi maila, baizik hitz hauek esan zizkionak. Nere semez erazu, nik zaitut gaurzu sortu. Edo beste batean liburu santuak dioen bezala, apaizterazu beti erean, Melkisedeken sailean. Kristok haragizko bere bizitzaldian, heriotzatik gorde zezaketnari deadar handiz eta negarrez otoitzak eta eskariak egin zizkion, eta bere begiruneagatik entzun egin zitzaion. Eta semea izanik ere, bere neke artean ikasi zuen esaneko izaten. Eta bere betera iritsirik, haren esaneko direnentzat betiko sabamen iturri egin zen, jainkoak apaiz nagusi izendatua, Melkisedeken sailean, jaunak esana. Erantzun salmoa, Melkisedeken sailean apaiz zerazu. Melkisedeken sailean apaiz zerazu. Ona jaunak esana nire jaunari, eserizak izkit eskuinean, zure etxaiak oin aurki jartzen dizkizudan bitartean. Melkisedeken sailean apaiz zerazu. Siondik zabalduko du jaunak zure aginte makilaren indarra. Izan zaitez nagusi zure etxaien artean. Melkisedeken sailean. Jauna zuekin, Jesu Kristoren Evangelioa San Markosen liburutik. Aldi hartan, Joanen ikasleek eta farisearrek barau eguna zuten batean, etorri ziren batzuk eta esan zioten Jesusi. Joanen ikasleek eta farisearren ikasleek barau egiten dute, eta zure ikasleek zergatik ez. Jesusek erantzun zien, barau egin ahal dezakete, ez dagunek, senar berria berekin daukaten bitartean. Ez dezakete baraurik egin, senar berria berekin daukaten bitartean. Etorriko da, senar berria kenduko dieten eguna, orduan bai, egun hartan egingo dute barau. Ez dio inork josten jantzi zahar bati, oial gordinezko adabakirik. Adabakiak tira egiten baitio jantziari, oial berriak zaharrari, eta handiago egiten da zarrastuta da. Ez ditu inork ardo berriz betetzen zahagi zaharrak. Ardoak lehartu egiten baititu zahagiak. Ardoa eta zahagiak denak galtzen dira.
Horregatik, ardo berria zahari berritan, jaunak esana. Gaurkoan San Sebastian eguna eta bere meza eman nahi izan dut. Ezta beti liturgian badaude maila ezberdinak, badaude festaburuak edo solemnidadeak, horiek izaten dira festarik importanteenak, igandeen mailan nolabait ere ospatzen ditugunak, beste batzuk festa bezala ospatzen dira, hau da, aintza erezatzen da, beste ere apostoluak eta holako santu berezi batzuk, beste batzuk oroipen nahita nahiezkoak izaten dira, eta urtean zehar baditugu zenbait santu dezente ospatzen ditugunak. Eta beste batzuk oroipen libreak dira, hau da, ospatu daitezke edo ez. Elizak aukera hori ematen du, horietako badegu, San Sebastian Eliz osoarentzako oroipen libre bat da. Esate baterako, modu berezian ospatzen den tokitan, esate baterako Donostin izaten da solemnidade bezala. Baino, Eliza osoarentzako eta Leitza hortan dago oroipen librea da. Hala ere ni Donostiarra izan da, nahi izan dut San Sebastian, edo San Sebastianen meza gaurkoan ematea. Gutxi gora bera, esan genezake, lehenengo mendeetan hor martiri asko izan duziran, kristautarisunaren hasiera hartan. Eta naiz eta iruditu horrek Eliza desagertarazi zezakela, horixe izaten zen, pertsegitzaileen helburua. Eliza desagertaraztea, kristaua suntsiaraztea. Baino, ikusten dugu, beste kasutan akaso ezberdin izan da historian zehar, baino, Erromatar inperioan egondu zen eta gauzatu zen pertsekuzio gogorrak kasik kontrakoa lortu zuen. Hau da, kristauen kopurua areagotzea. Halako resistentzi bat danak ez, batzuk jakina, ikaratu egiten ziren eta fedeari uko egiten zioten, bildurrez, batzuk torturapean, beste batzuk harrapatu ez zitzaten, edo arriskurik edo ez eukitzeko, baino, hala ere, beste dezente martiri izango ziren. Eta, hala esaten zen, lehenengo mendeetan, martirien odola kristau berrien hazi izaten zen. Horregatik, martirien ereduak, martirien ejempluak, bihotz asko ukitzen zituen. Batez ere, martiriak fedea adierazten duelako. Betiereko biziarengan, Jesu Kristorengan, berak erakutsitatakoarengan, fedea handia erakusten du martiriak. Hain zuzen ere, horregatik, sufritzea eta bizia galtzea tokatzen baizaio. Asko eduki izan zuten aukera, hain zuzen ere, enperadorearen irudi baten aurrean intzentsua erretzea aski zen pertsona hori libre uzteko. Ematen zieten ziurtagiri bat, libelo bat, honek enperadorearen aurrean intzentsua erredu eta libre uzten zituzten. Beste batzuk egiten zuten ziurtagiri hori faltsifikatu eta modu hortan libratzen ziren, baina beste kristauek esaten zutenik ez dut holakorik egingo, hain zuzen ere horrek adierazten zuelako enperadorea jainkoa zela, edo aitortzen zutela enperadorea jainkoa zela, eta hori idolatria bat zen. Horregatik beste kristau askok esaten zuten ez, jainko bakarra Jesu Kristo da, eta torturatu edo hil nazazue, eta nik ez diot uko egingo jasotakoari, Jesusen altxor handi horri. Eta horregatik ospatzen ditugu urtean zehar martiri asko, eta lehenengo mendeetako martiriak dezente. Gehienak ez ezagunak dira guretzako, esate baterako guk hemen lehitzen, badegu horietako bat, Santiburtzio horietako bat izan zen. Eta bat oso ezaguna San Sebastian dugu. Pentsatu behar dugu, Erroman, badaude zenbait katakumba. Han elkartzen ziren kristauak, garai hartan hiritik kanpoan egoten ziren, orain Erroma handitu da, zabaldu da, eta hirian barnean daude, baino
hantxe egiten zituzten tunel batzuk, lehenengo kristauek, orain ikusten dugun bezala, Palestinan eta egiten ditu bezala, kristauek tunel batzuk egiten zituzten, lurrazpian, eta hantxe elkartzen ziren sakramentuak ospatzeko eta hildakoak lurperatzeko. Eta mezak ematen zituzten izkutuan, aiatzen ziren gehiegi juntatu gabe, isilpean, iluntzetan, eta hantxe eukitzen zituzten beren ospakizunak. Eta kantakokunbetan importanteenetako bat dugu San Sebastianena. Eta han ondoan dago eliz bat, oso eliz importantea, San Sebastianen eliza Erroman, hain zuzen ere badago han erromesaldi bat egiten dena, gure Javiera dagoen antzekoa, eta 7 eliz bisitatzen dira. Eta 7 horietako bada San Sebastianena Erroman. Horregatik diot, San Sebastian garai hartako martirien artean oso ezaguna degula. Tradizioak dioenez, bera militarra zen, Milangoa, eta Erroman kristautu zen. Horregatik, pertsekuzio horietako batean preso hartu, eta geziak jota, geziz, hil egin zuten. Ustez, baino tradizio horregatik normalen San Sebastianen irudia izaten da, halako arbola baten edo kolumna baten lotuta, eta dena geziak dituela bere gorputzean. Baino tradizioak dioenez, utzi zuten hilda balego bezala, baino ez zegoen hilda. Oso zauritua bai, baino kristau batzuk hartu zuten bere gorpua, lurperatzeko, baino ohartu ziren oraindik bizirik zegoela. Horregatik zaindu egin zuten, sendatu egin zen, eta San Sebastianek berriz bueltatu nahi izan zuen enperadorearengana berari eskatzeko utz zezaiola persekuzio horri, ez segitzeko kristauak persegitzen. Eta orduan berriz ere hiltzea erabaki zuen. Horregatik hasik esan genezake 2 aldiz izan duzela martiri San Sebastian. Edozein kasutan, fede sakon hori adierazten digu San Sebastianek, eta fedearekiko maitasun eta estimu oso sakon bat. Guk eskatzen diogu, guk ez dugu halako persekuziorik, bestelako zaitasunak eduki ditzazkegu, baina eskatzen diogu guri ere eman dezaigula. Fedearekiko estimu sakon hori eta kristau izateko indarra handi hori. Eta egin ditzagun orain gure eskariak. Eta aste honetan, elizak bereziki erregutzen du kristauen batasunaren alde. Eskatzen diogu kristau guztiok bat eginik egon gaitezela. Jesus hartzaile bezala aitortzen degunok, hartalde bakarra osa dezagula. Eska dezaiogun jaunari. Gure hildakoak ere gogoan hartzen ditugu, gaurko meza santuan bereziki, Bernardino Alduntzin, Andres Zestau, Cecilia, Batiste eta Dani jaunak bere baitan hartu, eta handik gure alde egin dezaten eska dezaiogun jaunari. Entzuna eta ona, bihotzez egiten dizkizugun eskaria Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Egizu jauna, San Sebastian ospatzen ari geran honetan, parte har dezagula sarri sakramentu honetan, gure erospena gerta berritzen baita. Jaunaren opariaren oroigarri hau ospatzen dugun bakoitzean, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Jauna zuekin, gora bihotzak, eskerrak jangoiko gure jaunari.
Egoki da bai eta zuzer bidezko eta salbagarri nahi eta beti guk zuri eskerrak ematea jauna. Aita guztiz santu, jangoiko al guztidun beti ireko horri. Kristori jarraituz, Sebastian martiri santuak zure izena aitortzeko isuri zuen odolak argi erakusten ditu zure miragarriak. Gure ahultasunean zure ahalmena agertzen bai duzu, eta indartsu egiten indarri gabea. Zure testigu izan dadin, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Horregatik, zeruko indar guztiekin, lurrean beti eta beti goresten zaitugu, zuri jainko guztiz handi horri etengabe kantatuz. Santu zera bai jauna eta santutasun guztiaren iturri. Egitzazua da santu hori ardo hauek zure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogi hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen eta bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztio kontatik, hau nere gorputza data zuentzat emango dena. Era berean afalondoan kaliz harturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztio kontatik, hau nere odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola. Zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nere oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa. Horregatik jauna zure semearen heriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez, aldarean zure zerbitzari onartu gaituzulako. Eta apalki eskatzen dizugu, Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok Espiritu Santuak bat egin daitzala. Izango gogoan jauna, mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza. Eramazu maitasun osora Frantzisko gureita santuarekin, Florentzio gure hartzaiarekin eta eliz gizon guztiekin batean. Era berean, izango gogoan jauna, pizteko itxaropenean joan diran gure senideak eta hildako guztiak ere. Harritzazu zure aurpegiaren argitan, bereziki, Bernardino Alduntzin, Andres Zestau, Cecilia, Batiste eta Dani. Errukizak izkigu arren, guk guztiok betiko bizia irits dezagun. Jainkoaren ama Maria Virginia Toatsuarekin, haren senar Jose Santuarekin, apostolu santu egin eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin. Haiekin batean gure zaitzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita jangoiko alguztidun horri Espiritu Santuarekin batean, ospe eta aintza guztia gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen. Salbatzaileak aginduta erakutsiari jarraituz, bildur gabe esan dezagun. Gure aita zerretatzena, santu izan begi zure izena, etorri zure errainua, egin begi zure naia zeruan bezala lurrean ere, emain zura horregunetako horia, markatu zure zorrak,
Gure zure zonandei bakatzen dizkero. Eta ez zuretan eman. Atera gaitza zu jauna gaitz guztietatik, emai guzu bakea gure egunotan. Zure errukiari esker pekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo. Betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zai gaudela. Jesu Kristo gure jauna, zuk esana da apostoluei pakea guzten dizuet, nire pakea ematen. Begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei eta zure gogoa den bezala, emaiozu elizari pakea, eman batasuna errege bizi baizera, gizaldi eta gizaldietan, jaunaren pakea beti zuekin. Zue pakea enkarrik. Jangoikoaren bildotxa, zuzten zen dezumundu gobegatua, errukin jauna. Ona hemen jangoikoaren bildotxa, ona munduko pekatuak kentzen duena, zoriontsuak jaunaren maila deituak.
zuri gugana jauna, zure maitasun espiritua. Bizi ematen duen hori zerutar bat beraz jarraitu gaituzunok, bat izan gaitezen bihotzez maitasunean Jesukristo gure jaunaren bitartez. Jauna zuekin, Berinka zaitzatela jainko guziadunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santuak, zoazte jaunaren pakean. Es que si era que esto es no. Pero yo no sé de verdad.